Bueno, ni Elkar Argitaletxean sartu nintzen lanean, 1988ko urtarrilean. Nik momentu hartan, 23 urte nituen, eta geroztik pasatu dira, urte asko, ezta? Ez dakit zenbat daramatzadan ja, 32 edo lako zerbait. Eta lehenago, laguntzen eta ibilen nintzen pixka bat susaren hasieretan, baina kanpoko laguntzaileen moduan eta lagun moduan, baina nire ibilbide profesionala, ordutik ona, 32 urtetan Elkarren izan da. Nire kasuan etzan autu bat izan, etorri egin zitzaidan eskaintza, baina esan daiteke aurretik egin dituen gauzek, neurri batean prestatu egin nindutela horretarako edo bideratu egin nindutela, ezta. Ikasketaz filologoa naiz, baina horrez gain, sortzaile lanetan hasi nintzen nahiko gazte. Batetik, nolabaiteko prestakuntza akademikoa banuen, baina bestetik sortzailea ere banintzen, hizkuntzaren, ez dakit azten bateraino menderatzen duen, baina banuen ezagutza hon bat, eta literaturarako gustoa, zaletasuna eta kritikarako gaitasun bat edo banuen nonbait, ezta? Eta nik uste ezaugarri horiek zirela eta norbait behartzuten eta eskaini egin zidatenean nahiko nuken editorea izan, helduen literaturan, eta alaxe, baietz esan nuen, eta hemen hasi nintzen. Orduan, 32 urteko ibilbidean, nik uste dut egin dela aurrera hainbat gauzatan. Esan nahi dut, batetik, kuantitatiboki liburu gehiago ateratzen dira. Era diferentetakoak, aniztasun handiagokoak. Beste alde batetik, nik uste exigenteagoak garela bai irakurleok eta bai argitaletxeok kalitatearekin eta argitaratzen denarekin. Orduan, galbaia estuagoa da argitaratzeko. Eta azken urteotan gertatu den beste aldaketa nabarmen bat izan da, hasiera batean oso mundu androzentrikoa da, gizonezkoak ziren bai editore guztiak eta bai idazle ia guztiak, eta gaur, nik segitzen dut gizonezko izaten, ezin izan dut hori aldatu, baina emakumezkoak dira, gaur egun argitaletxean kide gehienak eta editore gehienak, eta idazle emakumezkoen presentzia desente handitu da. Ez dut esango irauli danik, baina lehen 10-etik bat baldin bazan, bataz beste, gaur egun 10-etik 3 edo izan daitezke. Generoi dagokienez Elkar beti izan da argitaletzaile o argitaletxe oro hartzaile bat. Esan nahi dut, beti atera izan ditu, eduki du buruan, euskal kulturaren zerbitzura dagoela modu orokorrean, eta atera behar zitula bai aurrentzat, bai gaztentzat, bai helduentzako liburuak, genero diferentetan sortzen zirenak, eta hori ez da aldatu. Baina bai eginda findu, esango nuke. Adibidez, ni sartu nintzenean literatura bilduma bakarra zegoen, eta literatura bilduma bakar horretan ateratzen zen edozein generotako lanak. Bai poesiazkoak, bai saiakerak, eta bai batez ere narratibazkoak. Esan nahi dut, kuantitatiboki gehiengoa ziren oso modu nabarmenean eleberriak eta ipuin liburuak. Eta denborarekin, konturatu gehien, zerbitzu hobe bat eskaintzen genuela, eta produzioa ere handituz zijoanez, sortu genuen poesia bilduma bat, sortu genuen aurrena saiakera bilduma bat, eta gero saiakeraren barruan bilduma diferenteak sortuz joan gara, ikusi dugulako badagoela eskaria eta badagoela gauzak hobeto egiteko borondate bat. Momentu honetan adibidez saiakeran bilduma nagusi bat daukagu edo antzinakoena, tradizionalena, eztabaida izenekoa, baina horren ondoan sortu genuen gero Lekuko izeneko liburu bat, nolabaiteko kronikak, lan periodistikoak edo zuzenean saiakera izan gabe, baina fikzioa ez direnak ateratzeko. Pentsamendu feministaren lan giltzarri eta mugarri izan direnak itzultzeko Eskafandra izeneko bilduma bat sortu genuen orain dela 34 urte Jakin taldearekin batera.
Eta azken urteotan gabiltza baita ere berriarekin eta jakinekin Aleka izeneko bilduma bat ateratzen, lan periodistiko edo kronika luzeak edo ateratzen, ez da, Aleka izeneko bilduman. Orduan, hor, generoen aldetik, lehendik ere ateratzen genituen era diferentetako liburuak, baina gaur egun, genero bakoitzan modu ikusgarriagoan edo espezifikoagoan aurkezten dugu. Hizkuntza irizpideen aldetik, Elkar argitaletxeak publikatzen du euskaraz. Hori da gure ezaugarria, eta gure produkzioa izaten da euskara hutsezkoa. Hala ere, Elkarrek badu bere adarra iparraldean, Baionatik eramaten dana, eta batez ere bertako gizarteari begira eta bertako Ipar Euskal Herriko jendeari begira dagoena, eta hor ateratzen dituzte liburuak euskeraz batzuk eta beste batzuk frantsesez. Guk lan literarioen aldetik, esango nuke ni iritsi nintzenean, aterako genituela urtean helduentzat 10 bat, dozena bat, eta gaur genero diferenten artean bikoitza edo ateratzen dugula. Esango nuke 25 bat lan berri ateratzen ditugula urtero, narratiba, saiakera eta poesiaren artean. Begira, lehen aipatu dizut, produkzio asko handitu dela, ale kopuruan, esan nahi dut tituluen kopuruan. Baina aldiz, tiradak gutxitu egin dira. Esan nahi dut, ni iritsi baino lehenago, argitaletxeko zaharra hori entzun da, badakit, egiten ziela liburu berri bakoitzarekin, 3.000 aleko tirada edo hori izaten zen nahiko normala. Ni iritsi nintzenerako hori jaitsita zegoen, baina ez dakit, eman dezagun 2.000 inguru edo botatzen zirela, eta gaur egun esango nuke 1.000 inguru botatzen ditugula. Eta beste aldaketa bat egon dena, aldaketa teknologiko bat izan da, lehen berrargitalpen bat egiteko 500 alekoa edo izan behar zuen gutxienez, eta orduan zenbait liburu pixkanaka agortzen zirenak, baina ez zegoen eskari handi bat ez ziren berriz argitaratzen eta desagertu egiten ziren ez zeuden estokean edo ez zeuden eskuragarri. Gaur egun existitzen da inprimategi digitala esaten zaion teknika bat, eta posible da egitea berrargitalpenak 50 alekoak edo 100 alekoak, eta orduan horrek baimentzen du liburu bat pixkanaka bere ziklo vitala betetzen joan dana, eta biziko argitaraldiko aleak bukatu direnean, egin daiteke olako tirada txiki digital bat, eta liburu eskuragarri eduki, guaidik ere interesatutakorik lego eskura dezan. Aldatu da lan egiteko modu fisikoa, hori oso modu nabarmenean. Ni ona iritsi nintzenean, idazmakinan idazten zituzten danak, tekartzen zituzten ona, eta idazmakina horretan guk egiten genituen lapitzez edo boligrafo batez edo aldaketak, eta gero gure lankide batek egiten zuen zuzenketa horiek kontuan hartuta guztia idatzi beste makina batean inprentarako balioko zuena. Eta ordenagailuak lan egiteko modua asko aldatu dute, idazleentzat aldatu da eta editorenentzat eta argitaletxearen funtzionamendurako ere erabat, ezta? Eta irudiakin lan egiteko modua, eta esan nahi dut informatikak ekarri dituen aldaketa guztiak, ezta? Eta harremanak izateko modua ere garai batean izaten zen, telefonoan, noski, aurrez aurre elkartzea ere, baina gutunezko harremana ere oraindik existitzen zen, ezta? Eta posta bidez ere jasotzen genituen lanak, eta posta bidez erantzun, eta gauzak mantsoago joaten ziren. Esan nahi dut, posta elektronikoak asko aldatu zituen gauzak, etorri zanean, eta guain WhatsAppa dago, eta ez dakit zer, ez da, orduan, teknologiak asko aldatu ditu lan egiteko moduak, baina harremanaren funtsa ez da aldatu. Eta lan egiteko sistema ere funtsian ez da aldatu, zer egiten duguna, testuak irakurri, eta testuei zuzenketak egin, edo hobekuntzak edo aldaketak proposatu, eta gero idazlearekin horiek adostu. Funtsean esango nuke berdintsua dela, esan nahi dut, editore bat, idazle bat argitaletxera doanean testu batekin, ilusioz doa eta neurri batean urduritasunez ere, ezta?
ez ezaguna baldin bada, askoz gehiagorekin, ezaguna baldin bada, badu seguridade bat bere buruan, eta imaginatzen du, ez diotela atzera botako lan hori, ez da. Baina joaten da, bere borondateon guztiarekin, lan handia eginda gero argitaletxera, ez da. Eta argitaletxean, guk ere gure borondateon guztiarekin irakurtzen dugu lan hori, eta baina batzutan, ezazkoak ematen dizkigu idazlei, eta beste batzutan baietz, baina eskatzen digu hau edo beste aldatzeko. Nik uste izan behar duela konfiantzazko tratu bat, harreman bat bi aldeak aberazten dituena. Nik uste guretzat luxu badala, oraindik beste inor baino lehenago irakurri ahal izatea, zenbait idazlan, ez da, benetan zirraragarriak eta ederrak direnak, ez da. Eta nolabait ere parte hartzea horien jaiotzan, ez da, inork ez du jakin, baina zuk behar bada badakizu behi da, liburu honetan, hau detaile hau niri eskerra aldatu zuen idazle. Igual ez da onerako izan, baina guk aldatzeko esaten dioguna zerbait idazlari, hobe beharrez izaten da. Gehiago jasotzen ditugu. Esango nuke, garai batean hasi nintzenean, idazteko gutxieneko maila linguistiko, teknikoa zutenak gutxiago zirela, ez da, jende alfabetatu gutxiago zegoelako, eta orduan, irakaskuntzatik ateratzen ziren gehienak oraindik ere ez ziren euskaldunduta ateratzen. Orduan gaur egun jende gehiago dago alfabetatuta, gutxienezko tresna linguistikoak eskura dituena, ez da. Garai baten gogoratzen naiz, hasi nintzenean lehiaketa batera aurkezten ziren lanen artean, edo baita argitaletxera iristen zirenen artean ere, desastre idatzitakoak ez zirela gutxi izaten, ez da, eta horiek oso azkar baztertzen dituzu, ez daukatelako gutxieneko zerarik, ez da mailarik. Eta gaur egun olakorik ez da iristen, iristen dien lan guztiak daukate gutxieneko zera bat, txukuntasun bat. Orduan jende gehiago da idazteko gai. Baina talentua edertasuna sortzeko edo ideia benetan distiratsuak edo landuak edo edukitzeko, hori beti gutxiengo baten doaina izaten da, ez da? Zorionez edo zoritxarrez. Orduan esango nuke, ez dut egin konparaziorik, garai bateko zeraren jasotako lanen artean eta oraingoen artean, baina bai iruditzen zait, gaur egun gehiago jasotzen ditugula. Eta esango nuke, azken urteotan jasotzen ditugun lanetan onartzen dugula argitaratzeko 5 bat edo gutxi gora bera. Eta behar bada garai batean hasi berritan, igual 3 bat edo onartzen zirenak edo. Eta gero beste alde batetik lan gehiago publikatzen dugu oro har. Ez dakit markatu nautenak, baina batzuk aipatuko dizkizut. Gogoratzen naiz, lehenbizikoa izan zen Juan Luis Zabalaren ipuin liburu bat, gertaerei begira izena zuena, baina etzan izan nik aukeratuga edo, iritsi nintzen argitaletxera, esan zidaten behi da, aspaldi honetan inork ez du irakurri eta ez dio erantzun, baina hau edanak daude irakurtzeko eta erantzuteko originalak dira, eta horietako bat zan ura, eta gure izan zen lehenbizikoa, uste duganez. Eta zan literatura bildumako 71. alea. Eta gaur ez dakitzen badoa zen, baina 300 eta piko. Sartu nintzenean, gogoan daukat, gaztetxoan nintzela, ez da, 23 urte neuzkan, eta orduan tratatu behar izaten nuen, ni baino helduagoa ziren idazleekin, eta batzuk errespetu handia ematen zutenak, ez dakit, Jose Azurmendi, edo Martin Ugalde, edo, ez dakit, Joseba Sarrion handia, baina ura ezagutu gabe, haren lanak iristen ziren nola edo ala, eta ez zegoen tratu zuzenik idazlearekin. Orduan, esango nuke oso ondo hartu nindutela. Gaur egun begiratuta, oso eskuzabalak izan zirela esango nuke, ez da? Ze haiek traiektoria zabal bat zeukaten, hainbat lan eginak, eta beren liburuez arduratzeko mutil gazte bat jarri zioten ondoan, eta nik esaten nien hau aldatzeko, edo bestea zuzentzeko, edo haukentzeko, edo hau bai, hau ez, eta gogoratzen ez, pasatu nintzela jende gazteagoaren liburuak argitaratzera. Ez da, goain dela 20 bat urte edo izango zen,
igartza beka jarri genuenean martxan idazle gazteentzat, eta lehenbiziko irabazlea goratzen ez Julen Gabiria izan zen, orduan ez ezaguna zana, eta bere lehenengo liburua idatzi zuena, beka horri esker, Konemara gure bihotzetan. Eta beti eduki dut, ezakit, behar badan ni gazte nintzenean nirekin eskuzabalak izan zirelako, eta aukerak eman zizkidatelako, beti eduki dut idazle gaztei aukerak emateko borondatea, edo joera, edo behintzat gogoa. Jende gehienak ez daki editore bat zer den, ez da, eta normala da. Esan nahi dut, idazketaren eta irakurketaren ekintzetan badaude bi egile funtsezkoak direnak, eta bada sortzailea, hau da testuak sortzen dituena, asmatzen dituena, idazlea, eta beste bada hartzailea, irakurlea. Eta hor erdian hainbat bitartekari gaude. Editoriak bitartekariak gara, gu saiatzen gara, batetik testuak hobetzen, eta bestetik nolabaiteko egia esan da, galbae bat egiten dugu. Gaur egun idazle batentzat oso erresa da autoeditatzea liburu bat, ezta? Sarean jartzea, momentu batean egin daiteken gauza bada, testua jartzea, eta nahi baldin badu liburuak saldu, paperean ere, ez da inbertsio handirik behar, ezta? Baina mundu guztia idazle bihurtzen gizarte batean, horiek irakurlearen gana iristeko, irakurleak ere nolabaiteko behar ditu referentzia batzuk, filtro batzuk, edo pista batzuk, eta nik uste argitaletxeok betetzen dugula funtzio hori, ezta? Hau da, erreferentzia bat izatearena, eta nolabaiteko kalitatearen berme bat izatea, bai hizkuntzaren kalitatearena, eta bai kontatzen den istorioaren kalitate literarioarena.